ni joa, korrika. Eta alda paiatzen naizen bitartian entzututena urgauzin baten zarata. Emateko monera zerrer burruan estampatzea labezela zarata hori. Kontua urgauzi horren parian daula olako potzu bat, eta potzu hortan daula arrai gorri potolo bat. Osa, aia bueltaka, eta hoten naiz urduak eta urduak arrai horri behira. Ta, benetan esatea izun neheten bakarra dela egunero, eta ja eskatzetela egunero mesez arrai hori gelditzia. Eta ez da gelditzen da jarraitzen bueltaka, eta bueltaka, eta nahi ez jun, o nahi eta arrai hori akau, o